Eta, azkeneko saria, lehenengo saria, Feel, Think, Do proiektua, Jado ikastetxea. Janire Martinek jasoko du DBH-ko zientzietako irakaslea. Jado behar. Perdón, sí, muy bien. Gracias a ti. Eskerrik asko. Benetan eskerrak eman behar dizkizuet gaur hemen zaudeten guztioi, baina nire esker ona askozaz haratago doa. Eskerrak baita STEAM sarietan parte hartu duten guztiei ere. Eta egunero ikastetxetan, modu isilean, lanean ari diren profesional guztiei. Jadotarretatik hasita, aipatu indalako, jadotarrek aipatu dute inplikazioitza, ezinbestekoa den inplikazioa. Edo Maiderrek, Oroketako Maiderrek egin duen aipamena, klaustroaren inplikazioa, irakaslegoaren inplikazioa.